Kalejira ekimeneko protagonistekin gaude, eta Euskal Herriko hiriburutatik etorri zaizkigu, alde batetik Iruñako hiru indarrok gazte beina, Donostiako Piratetatik Eskifaiako Fradia, eta Baionatik gazte asanblada. Bueno, hasteko, esplikatu diguzue pixka bat, zertan datzan Kalejira ekimen honek? Kalejira da, kolektibo bat, dinamika bat, hiriburuen artean harremana egoteko, ez? Hori, eta horrez gain ere, azkenean besteen errealitatea ezagutzeko. Ze hain herri txikitan hain errealitate diferente azkagu eta ez dugu ezagutzen ez da gure ondokoak. Bueno, egin dituzue jada 3 topaketa ez, egin dituzue lehenengoa Iruñan, ondoren Baionara joan zineten, Baionako festetara, eta azkena pasaren astean Gasteizen. Ez dakit, zemuz joan dira esperientzia hauek? Ongi, gu pertsonalki ez ginen izan Iruñan adibidez, ikusi genituen batzuk Baionan, eta gaur hemen gira, esperientzia biziko honak. Zer egin zenuten Baionan adibidez? Baionan joko desberdinak antolatu genituen, hasi ginen main bilketa batzuekin, gero egin genituen urarekin joko batzuk freskatzeko ze kriston beroa egiten zuen, eta batez ere erabili genuen momentu hori elkar ezagutza bultzatzeko eta giro honeko ajeman bat sortzeko. Iruñakoak agian azalduko digu, Iruñan zer egin zenuten? Iruñan iaia berdina, lehenengo Kalejira bat, trikipoteo bat, eta horrez egin independentza taldea, egin zuten dantza, trikipoteo. Ordu bete berandu? Ordu bete berandu, bale, dena esan behar dugu ben. Gero egin genuen bazkari bat, ordu bete berandu. Ordu bete berandu, gero jolasak. Ordu bete berandu. Dena ordu bete berandu izan zen, bale. Bai, Iruñan dinamika beste modu bat, ez? Sobre la marcha. Sobre la marcha, ateratzen dira gauzak. Eta gero kriston kontzertua, gabe asko horpuz, tal, no seke. Kriston barran egon zen, eta ez zen bukatu, hemen bezala, niri esan didate, tabernak 5 izten dutela. Ez? Maialen? Ez daukat ezer esateko horren arira. Gure ustez, jaiak dia goizetik gauerakoak, baina egun oso aprobetxatzen da ez, Iruñakoa bezala. Iruñan egun oso aprobetxatzen da. Bai. Lehengo eguna, gaurko eguna, biharko eguna, dena aprobetxatzen da. Iruñakoak zate, eta beste aguante mota daukazue. Donostiz prestatu diezue, hemen Euskal Herritik etorri diren lagunei? Bueno, Eskifaiari asko gustatzen zaion bezala joku sorpresa gongo da lehenengo. Eta gero altxorraren bila bat alde zarretik. Lehenengoa izango da pike sanoa sustatzeko hiriburu bakoitzak edukiko du beria, baina bigarrenean elkar ezagutza sustatzeko astuko gara guztion artean. Aipatzen dezula, sarean ere pikea zabaldu da ez, bideoak egin dituzue, batak besteari, Kaskagorrik Eskifaiakoak baitu zituela, hau eta beste, ez dakit, hori zer rollo naukazue zuen artean, ezta? Bai, ikusituko bideoak onak dira. Baionan ere egin zuten bat, ez dut uste atera zela, gero. Baionakoa ez dugu ikusi oraindik. Egin dute bat, ez dakitzekin. Eskifaiakoek komunikatu bat, ez? Zabaldu zen dute. Bai, eta Kaskagorrikoek sekuestratu zizkiguten 2 Eskifaiak ide. Roiona behintza badukaztu zuen artean. Bai, esan behar da, nabaritzen dela Iruña izan zen lehenengo, eta Iruñatik gehiagotara jungera nenean, gure harremanak ere sendotu direla. Gasteizen egin genuen poteo nazionala. Ez zegoela ez Gasteizkorik, ez Baionakorik, baina bueno, Bilbokoen, Iruñako eta Donostikoen artean egin genuen behintzat. Esperientzia aberasgarria, ez dakit datozen urteetan ere errepikatzeko asmoa daukazuten esperientzia hau, agian bai, ez? Bai, niregatik bai, besteekin hitz egin behar dugu, bai. Hemen ditugu, uztailak 11an, San Ferminetan, Eskifaiako, Kaskagorriko eta Baionako neska mutillo gure etxetan utzitako, kulero, kalzontzillo eta bularretakoak. Hauen berreskuratzeko
badakizue zein beharko duzue. Ligatu Iruindarrokeko kideekin. Gora Iruindarro! Gora! Gora Kalejira! Gora! Esaten ez dute antolaketa ereduaren inguruan ez dela, sustatu edo elkar lan bat egin, pixkat partekatu esperientziak, baina nik uste dut funtsean ere bai, elkarrekin parranda on bat botatzeko aitzakia ere badela hau, ezta? Ez dugu edaten, ez dugu edaten. Ikan esaten ez dutela edaten, baina nik uste dut parranda harako biltzen zeatela zuek. Zoritxarrez parrandak asko laguntzen du harremanetan. Bai, Zesaten du Iruñakoak. berdina. La hostia. Hausnarketa bai, baina parranda ere bai, ez? Jaia bai, borroka ere bai. Dena esan ez dute orduan. Bueno, orduan urrengo zitan nunda? Urrengo zita, lehenengo Donosti gaur, Urrengo zita astelenean Bilbon, 19. Beraz, festarik festa zabiltzate, ez? Zu da guzti hontan. Bai. Euskal Herriko festak ere ezagutzen eta ongi pasatzen eta ezagutza bultzatzen atope. Oso ondo, mil esker eta ondo pasa gaurkoan. Ederarte. Zuek beti berandu ala zer? Bai, izan dugu arazotxo bat busarekin, baina, konponduta. Zer gertatu da, a ber? Txoferrak, ekarri duela autobusa apurtuta, eta, Ikusten ez zu ezta? Nola dauden hauek? Itxoiten nahiko kabrera daramate, baina, haien maiera jarioko gara, eta hasiko gara ja poteatzen. Ze asmo gaurko? Olimpiadak irabaztea, eta gero parranda pizkat. Astelenean, Bilbon, ezta? Azken eguna. Bai, hori da, han etxarongo ditugu. Zer prestatu diezue hemengoei? Jolas batzuk eta batzuk sorpresatuko esango zer, esateko... Komentatzen nien hauei nik uste dela hausnarketa bai, baina... Jaiare bai. Bai. Zuena parrandarako aitzakia da. Bai, eta jendea ezagutzeko eta, haien jai eredua ere pizkat ezagutzeko. Oso ondo pasa? Bale, eskerrik asko, venga, agur.